maite zaitut, maitasuna adierazteko esapideak. Aupa, lagunok, gaur pertsona, gauza edo ekintzei diezun maitasuna adieraziko duzu. Nik, nire familia, maite dut. Nire lagunak ere asko maite ditut. Baina nire lana ere maite dut. Nor edo zer maite duzuzok? Bideo honetan Sandra eta Amaneren une erromantiko bat ikusiko dugu. 4 urteia da, Amane. Hartzen ari gara. Egon isilik. Asko maite zaitut, Amane. Nik ere maite zaitut. Bihotza. Maitasuna adierazteko nork aditz sistema erabiliko dugu. Egitura hau da. Izen ordaina edo izena, nork kasuan, hau da subjektua, izena, nor zer kasuan, maite aditz nagusia, eta nork aditz laguntzailea. Adibideak orain. Sandrak Amane maite du. Amanek Sandra maite du. Nik nire lagunak pluralean asko maite ditut. Hau ere pluralean. Pertsona bati maite dugula edo gogoko dugula esateko era hauek erabiltzen ditugu euskaraz. Maite zaitut, asko maite zaitut, gogoko zaitut, edo atsegin zaitut. Norbaitek maite gaituela esaten digunean, honela erantzun ahal dugu. Nik ere maite zaitut, bihotza. Ander ere izugarri maite dut. Nik ere bai, laztana. Horretarako, ere juntagailua erabili ahal dugu. Izena edo izen ordaina, ere eta aditza. Aditza isilpean badago ere bai erabili behar dugu. Bai horrek aditza ordezkatzen du. Bete hutsuneak. Nik nire familia asko maite dut. Nik nire lagunak asko maite ditut. Zein hitz jarri behar dugu? Zaitut ala dizut. Asko maite zaitut, Amane. Aukeratu. Ere ala ere bai. Nik ere maite zaitut, bihotza. Maitasuna adierazteko modua. Norbaiti maitasuna adierazteko esapideak. Maite gaituztenei erantzuteko, ere eta ere bai. Segi aurrera!